Zinemaldiaren zuzendaritzak gure elkartasuna erakutsi nahi dugu Itziar Ituño eta sufritzen duten jende guztiekin. Zinemalditik behin baino gehiagotan azaldu izan dugu, zinemaldia askatasun eta errespetuzko eremu bat izatearen gure desioa, non edozein diskurtsoa adierazi daitekeen. Baldintza bakar batekin, diskurtsoa beste diskurtso eta iritzi ezberdinekiko errespetuzkoa izatea. Eta muga bakar batekin, legeek eta giza eskubideek ezartzen dutena. Inoiz ez dugu inongo boikotean partu hartu nahi izan eta ez dugu orain egingo. Ideia ezberdinak, partekatzen ez direnak, esketarekin eztabaidatzen dira errespetuzko eta askatasunezko konfrontazio ideologikotik. Ezin dira filmak edo lan artistikoak epaitu bertan parte hartzen dutenen iritzin arabera. Horregatik, guretzako, horren garrantzitsua den egun honetan Itziar Ituñorekin bat egin nahi dugu, eta baita bere ideiarengatik boikotak jasaten ari diren beste aktoreekin direnak direla munduko edozein herrialdetan. Eskerrik asko.